Bueno, Ami esker e, gaur berriro konektatzeagatik, dakizuen moduan gaurko saioa mintegi segida baten irugarren saioa da. Aurreko bi asteetan Estonia eta Kataluniako e, izkuntza politikari erreparatu diegu eta aur tokatzen zaigu bak ebekeko izkuntza politikari erreparatzea. Bueno, testu inguratzea laur bat egitea dakizue tabaldu izan dugun moduan ba iritzi bat edo daukagu gaur egungo hizkuntza politika agortuta dagoela edo ziola erantzuten egungo testinguruaren beharrei eta horregatik ba eh ausnarketa bat e, abiatu dugu eta nazioarteko hizkuntza politika ereduei e, erreparatzen ari gera hilabete honetan zehar horregatik ba aurreko asteetako Estonia eta Kataluniako kasuei erreparatzea Eta datozen asteetan, ba, ala nuarteak eta flandriari ere erreparatuko diogu. Orduan, ma, bueno, gaur esan bezala, bi gonbiatu ditugu, alde batetik Daniel Tar, kebekeko e, politikari eta bokatua da, e, konstituzio eta nazioarteko zuzenbideko irakaslea, Monrealeko unibertsitatean. E, blog kebekoa iseko legeitzarkidea izan da, e, duela hogei bat urte, eta orain Quebeciko Asamblea Nazionaleko diputatua da. Eta bestalde bai Joseba Alvarez Forka da, errelatore lanetan arituko zaigu. E, Joseba Donostiarra da, irakasle ikasketak eta arlo soziolinguistikokoak burutu ditu eta Donostiako udaleko euskara zerbitzuko euskara teknikaria da. Bueno, abestigabe, eh saio hau frantsesez izango denez, eh ez dakit e, eh, nahi ba, ez gidatzen nola pasa euskeraz entzuteko, ba, interprete bat daukagulako. Orduan, bean mor agertzen den lekuan, hemen martzaio interpretation, eta hor aukeratu hizkuntza euskera, bueno, bask, agertuko zaizue egian. Eta horren zungo dugu e, eh, itzultzaiaren hau txak. Ja. Eh, so, eh, Daniel, when you want, you can start with the presentation. Eh bien, alors merci beaucoup, Malen. Mil esker, Malen, aurkezpenagatik. Eta, eske, lehenik eta ben, bueno, barka eskatu behar dut, nire azentuagatik, izan ere, saiatuko naiz Euskara zitze egiten, eh? Kaixo nire lagun Euskaldunak. Eta, zorionak, esaten dizkio, urkori eta malen domingezi. Bueno, beti garrantzitsua da, eh? gauden herrialdean gaudela ere, bertako hizkuntzan hitz gutxi batzuk esatea eskertzen dut berazuen gonbidapena eta saiatu naiz. Ze eh? hasiera gutxienez hitz gutxi batzuekin egiten, bertan hizkuntza politika izango dugu mintzagai, hizkuntza eh, politika konparatua izango dugu aztergai eta, bueno, ba, aukera izango dut gure kasuak kebekeko hizkuntza politika aztertzeko malen eh, duela ordu batzuk dokumentu bat bidali dizut. Badaukaz aukerarik proiektatzeko. Partekatu alba duzu pantalla, eh, bueno, horrek lagunduko digu du aurkezpen hau jarraitzen eta nire datuak itzuten. Gure interpretari ere orain txepasa diot, berak ere lana errazago egin izan dezan. Bertan, irudi batzuk ikusiko dituzuen eta horiek ere ba, beti izaten dira lagungarri ulermenerako. E, e, donk, eskujen, propos, beten... Ze asmodut nik saio honetan? Bueno, lehenik eta behin bertan Kebekeko legeria zitze ingo izut eta bertako hizkuntza politikaz. Bertan sakontzen saiatuko naiz, horretarako dokumentu bat prestatu dut eta dokumentu horretan ikusiko duzuenez, ba, nire asmoa informazio orokor batzuk emate izango da, hasiera batean bigarren orrialdean hor badaukazu eh? informazio orokor hori, eh? ea jaitsi al pagaitezke hor daukazuek gida zen izango den, eh? Eta, bueno, ba, hor gero bertako datu batzuk, datu linguistiko batzuk emango dizkizuet, datu demografiko eta linguistiko batzuk. Horrez gain, irugarren atal batean, ibilbide historikoa egingo dut bertan ikusiko duzu zein den evoluzioa gaur egun arte eta gero lege batean zentratuko naiz berriki onartu baita bertako hizkuntza ofizial eta komunari buruzko legea frantsesa izango da hizkuntza hori eta berriki azken onartu den legea izango da hori horrez gain Estatuaren hizkuntza politikaz ere itzegiko dut duela hilabete batzuk biharazi zen bertako kebekeko azken e, arduradunak gobernukidek egin dute eta hauek onartu dute geroago ma, bertako hizkuntza ofizial eta komunaren legea. Gero azken eta berriki izan diren e, garapen batzuk egoera batzuk aipatuko ditut bertako egoeraren hizkuntzaren garapena zen izan den eta azken ekimenen berri emango dizkizuet eta azkenik erron Eh, lehen dasunezko erronka batzuk aipatu nahi niretuzke, hemen erro, eh, Kebeken dauzkagun erronka horiek. Seguruenik guk eh, aurran dauzkagun erronkak zuek, Euskal Herrian dauzkazuenearen oso antzekoak izan litezke, eh, gure asmoa bai da beti ere, gure hizkuntza hori babestea eta sustatzea eta bere iraunkortasuna, denboran izango den iraunkortasun hori e, mantentzea da asmoa. Hori da, nik jarretuko dudan gida. Eta hasiko naiz orain, bai, informazio orokorrekin. Badakit euskaldunok ezagutzen duzu, lakebek. Eta ziurrenik asko bizitatu duzu, eh, gure eskualdea. Eta hala ba, ez bada, ba, mugi zaitezte, mugitu eta e, torri bizitan benetan oso herrialde abegitua da. Euskaldunak maite ditugu, naiz eta Bueno, ba, gure itxasotako arrainak eh, hartu izan dituzuen Euskaldu bat urtetan, guk maite zaituztegu, Hala eta guztiz ere. Eta... Gugorara zin nahi nizueken, Ba, hor, argazki txiki batzuk daude, hor ikusten duzue, ezkerretan, bertako frontmak e, jauregi e, derra da, kebekeko Quebec, ke, hiri buruan. Ere bai, hor, Montreal ikusten duzue, bertako metropoli nagusia da, hor goiko argazki hori da, bertako mapa ere ikusten duzue erdigune horretan, goitik ikusita, eta hor, iaia bederatzen mila biztan le daude, hor daukazu zifra zehatza den, zein den, horrez gain azalera ere zabala da, ba, Frantzia sei bider izango litzateke, gutxi gora bera, azalera, hor ikusten duzue, bueno, bertako hiriburua, bueno, e, bertako metropoli nagusia Montreal, hor dauzkazue bertako e, ikurrak, bueno, ba, erdi monarkista da, monarkiaren simbolo bat ikusiko duzu bertako armarrian, eta hor ikusten duzu, eh? oinarrizko informazio batzuk baino ez, azteko, gehiago jakin izango bazen duten oski, ba presnengo kemateko. Baina hemen, eh, garrantzitsua malen aurrera egin, urrengo horri aldera mesedez, eta hemen, Ba, batez ere datu linguistiko, demo linguistiko ez hitz egin nahi nizuek, demografiko eta linguistiko. Eta, bueno, nahiko berriak, egia da Kanadako gobernurako prestatu nituen azkenak 2008 batekoak dira. Eta, bueno, bertan ikusten duzuen ez, ama hizkuntzari dago hau da, hasieratik hitz egiten dugun, ama hizkuntza horri begiratzen badiogu ikusten da, frantsesak berakada bat izan duela ama hizkuntza horretan. Horrik ikusten duzu, eh, 2008 eta 2008 bitartean, ba, irurogeita, euneko irurogeita bat horretatik, euneko irurogeita malau zortzira jaitsi garela. Beraz, hor jaitsi erabat egin izan da. Izanda. Eta hor, bueno, ba, badago minoritate bat, ingelesa hitz egiten duena, e, iparralean, batez ere, gainerako guztian eritzea. Baina hor, kaideken, ba, batez ere, ikusten duzu, zuen bertako anglofonak ingelesa zitz egiten dutenak euneko zazpiko magostetik euneko zazpiko maseira igo direla. Eta ez frantxesa, ez ingelesa ere, ama izkuntzatzat ez duten horietan ama irukoma bitik, ama bederatzira igo da eunekoa. Baina hemen, kezkagarria da, jendeak aipatzen duela frantxesaren beheraka da, eta horregatik babestu eta sustatu nahi dugu, eta horretarako jartzen ditugu martxan bertako izkuntz politika horiek. Baina kontuan izanik etxean gero ikusi berda etxean markatu zein hizkuntza hitz egiten diren eta Hor, ikusten duzue, frantxesa eunuk irurugita meretzetik irurugita mazazpira pasa dela. Anglofonen kasuan, bederatzeko mazazpietik euneko amarkoma laura igo dela. Horrek esan nahi du, im, familia migratzaileek batez ere frantsesa ingelesa barkatu aukeratzen dutela frantsesaren aurretik eta gero badaude beste hizkuntza batzuk hitz egiten dituzten familiak ere euneko 7,3tik 7,9ra igo direnak familiako erabilera hizkuntza eh, erabilerari dagokionez eta bai iraganean bai orain ere ba, ikusten dugu hor ba, egin direla ekimen batzuk legislatiboak eta politikoak ere ba frantsesa mantentzeko sustatzeko bere irankortasuna gaitasuna bermatu alizateko eta hizkuntza komuna bihur dadin. Hori izan da... Hogei garren mende erditik ona izan ditugun legintzaldi ezberdinetan egin den apostua edo saiakera kebeken. Eta hor, ikusten duzu eurrengo diapositiban, malen? Hor dauzkazue askoz datu zehatzagoak eskaintzen dituzten beste taula batzuk. Hor ikusten dira zein diren, bertako de, datu demografiko eta linguistikoen evoluzioa. 2000 eta maikatik, 2000 eta hogeita batera bitarteko datuak daude, eta taula horretan ikusten da badirela tokiko hizkuntzak ere. Kebeken hitz egiten diren hizkuntza autoktono horiek. Amaika herrialde daude, lehen nazio deitzen zaizkionak edo natiboak, eta inuitak ere hor daude, eta ikusten duzuen, hizkuntza hori hitz egiten duten pertsonen kopurua oso basua dela eta bestetik hor, bueno, ba, badira bertako hizkuntzak sustatu nahi izan dituzten beste hainbat ekimen ere hori garrantzitsua da. Gainera, izan ere, frantsesa babestu behar da. baina gutxi, bueno, ba, iruditzen zait beti gutxiengo diren izkuntza ba, e, bermatu behar direla eta herrialde txiki hauen, edo izkuntza txiki hauek ere bermatu beharrakoak iruditzen zaizkit. Hor dauzkazue, estatistikak, nahiko berriak dira, eta ikusten duz, zue 2021 bateko datura da, da, 21 arteko datuak ikusten dugu baina zen izan da evoluzio historikoa zen izan da gure hizkuntzanen evoluzioa eta bertako hizkuntz politikaren evoluzioa. Urrengo diapositiba dagoaz, malen? Bai, <tipen> <Mei>? ederki, <tipen> orain bai. <tipen> Ez eta aipatu zein izan den lehen ekimen hori, bertako lege konstituzionala, Britainiako lege konstituzionala aplikatu izan da Kanadan eta Kanada Kebeken, eta kadanada bertako federazio bihurtu zen, mila bederatzireu, mila sortzireunde zazpian. Baina gero, kolonia hori provintzia bihurtu zen, eta hor aurre ikusten zen bertako kebekeko erakunde hauek, esate baterako bertako parlamentuko hizkuntza edo asamblea da nazionaletan erabiltzen zena edo epaitegietan erabiltzen zena frantsesa eta ingelesa biak izan dira Hala ber, beraz hor, ba, konstituzioak ala ezarrita elebitasun bat egon da edo aplikatu da Kebeken urte luzeetan zehar. Hau onartu egin da eta onargarri izan da hainbat amarraldietan. Baina, momentu jakin batean, eta honeko berria da mila, bederatzireun da, irurogeita bederatzean, erabaki zen, hor kebeken bertako asamblada nazionalak lege bat onartu behartzuela. Gure parlamentuak onartu beharreko, kebekeko parlamentuak onar, onartu beharreko, eh, parlamentu dela, bertan berrogeita marri inguru diputatu inguru daude, eta ni ere izan, ez, eh, arietako bat, eta hor, irurogeita bederatzean, erabaki zen, lehen, legea onartzea. Frantsesa, Quebecen frantsesa sustatzeko lehen lege ura. Egia da honek protesta ugari sortu zituela. Izan ere, nolabait ofizializatu egiten zuen Quebeceko izaera elebidun hori. Eta hor ikusten zen Zate baterako, ba, migratzaileak, migratzaileak beren semealabak ingeleseko eskoletara edo eskola ingeles batera eraman zitzaketela. Eta protestak izan zirenez, bost urte beranduago, Asamblea Nazionalak beste lege bat onartu zuen. Eta lege honek esaten zuen, frantxesa zela kebekeko hizkuntza ofizial bakarra. Eta beraz, honek araudi bat dezartzen zuen, irakaskuntza hizkuntza esate baterako. Eta hor, ba, orduan ja familia migratzaileek beren semealabak ingeles eskoletan ezartzeko aukera ja etzen automatikoa hor baldintza batzuk bete behar zirelako eta honek ere balie, balio izan zuen, bueno, ba, enpresetako hizkuntza politikak ere ez hartzeko eta sustatzeko, ba, bueno, enpresek ere frantsesa erabiltze zaten, hor bazauden xedapen batzuk. Xedapen horiekin frantsesa sustatu nahi zen, hizkuntza ofizial bihurtzeko, ofizialtasun hori lortzeko, baina honek ere protestak izan zituen Kanadan gainerakoan, izan ere Irurogeita sortzean bazen, beste lege bat esaten zuena, Kanadan bi hizkuntza ofizial duela, frantxesa eta ingelesa. Eta kebeken, urte bete berandu zuen, urte batzu berandu esaten zuen, kebeken bakarra izango zela ofiziala, frantxesa izango zela, izkuntza bakar hori. Noski, legeak ez zuen, debekatzen, frantxesa erabiltza, eta iruditzen zait, erabilera horretan, neko eskuzabal izan dena, ingleseko elabiltzen, baina lehenengo aldiz, kebeke, kirurgita mazazpian esan zuen, bere lurralde horretan, izkuntza ofiziala bakarra izango zela, frantxesa hor daukazu, eh? Eta irurogita amazazpian, emantzen berriro ere azken kulpe erabaki morra, bertan, bertako alderdi kebekarrak, independentziaren aldeko erreferendua egintzuna gerorogita marrean, eta bar, har, hor, uniko irurogeiak ez ezkoa emantzen independentziari, berrogeiak baiezkoa, ezkoa, baina orduan, duan, gobernuak frantsesaren gutuna, frantses gutuna onartu zuen eta hor daukazue bat zero bat aurre proiektua edo lege proiektuan eta hauek irurogeita amalauko legeetik aratago zijoa zen, eta bertan artikulo ugari zeuden, ba, izkuntza frantzesa, edo frantzesa bertako izkuntza ofizial egiten zutena, justiziaren izkuntza, eta barrezkuntza arloan esate baterako, Ba, migratzaileen edo familia migratzaileen esemea alabak ez zintzuten automatikoki ingeles, eskola ingelesetara joan. Eta beren gurasoek e, gura e ingelesez ikasi izan ere, bueno, ba, bideratzen ziren, bat ez ziren migratzailean zen behala bideratzen ziren hizkuntza lehen ezkuntzan eta bigarren ezkuntzan, batik bat ikpat, e, frantsesa erakasten zen eredu horietara. Aipatzen da, esaten da, hor, hauek, seme alaba hauek izan zirela lege honen e, seme alabak ikastoletan eta lehen ezkuntzan eta bigarren ezkuntzan ikasi zutela frantxesa. Eta gero, gutun hau, behar bat intereseko eginko zaizue, hau, irurogeita amazazpian onartu zen honek, bueno, dokumentu oso oso sendoa da, hor ikusten duzua eta bertan estatuko eta garapenerako logen jaunak ministroak aurkeztu zuen eta honek txertatu zuen, honek ezarri zuen hizkuntza babestu eta sustatzeko behar hori politika global eta zabalago baten barruan. Berak esaten zuen, ba horretarako gutun hori onartun behartzela eta bertan oinarrizko hizkuntz eskubidako onartzen ziren e, frantsesez lan egitekoa ah? esate baterako zerbitzuak frantsesez jasotzeko eskubidea beste bat horien artean eta momentu horretan ba gutu nau onartu zenean eta oraindik ere indarrean dago aldaketa batzuk izan ditu berriki baina indarrean dago oraindik eta honek ere ba protestak sortu izan ditu E, e, batez ere komunitate anglofonoak egin dizkio bertan protesta horiek edo e, bueno, bertan batez ere hezkuntzarako hizkuntza e, e frantses ingelesa din eta egia da hor aurre ikusten zela gutun ba, keinu, zeinuak barkatu simboloak frantsesez bakarrik egongo zirela iruditegi horretan gure seinaleetan eta hor frantsesa egongo zela eta beraz guk esatutako gure erosketak egin behar bagen genitun edo eta e, gure zerbitzu aurkeztu behartzen momentu eta hori frantxas izan bertzela eta beraz horren kontrako protestak dira eta hauzitegiak e, balio gabetu egin zuten hori eta hor bueno, ba, frantsesagertzen. Eta hala eta guztiz ere azkena lortu zen ba, lehentasuna emango zitzaiola frantsesari azken batean. Horrek ez du esan nahi ingelesa baztertuko denik baizik eta lehentasuna azkenan horretan garatzen. Lehentasuna emango zela bertako seinaleetan. Eta oh, ba, hau ere e, protestatu egin zen eta indarra galdu zuen eh? momentu batean esan izan da e, gruier gaztaren modukoa dela e, lege hau berdo zulo ugari dituela eta horko xedapen asko ba, ba, egin direla ba, bertan nola bait mila bederatzireun da irurogeita zazpiko legaren kontra joan, eta hor bat zegoelako artikulu bat benetan kebek ere instituzionalki elebiduna izango zela ezartzen zelako, eta abar, eta momentu oso triste izan zen, kebekeko historia horretan, izan ere, bertan eh, parlamentuak, eh, ba, laurogeita biko lege bat berriro ekarri zuten eta hor berriro ere bar, oinarritu ziren Britainiako lege batean bertako gutun baterezko eta honek azkenean ba, bertan e, indartu egin eta ez zuen lortu kebeken kontsentimentu edo bai etzu hori, ez zuen eh, bertako gobernuaren adostasunik lortu kanadak hor erreforma hori jarri zuen martxan eta oraindik ere ez da onartu, inoiz, ez da onartu, herriak ez du onartu, baina aplikatu egiten dute, auzitegiek erabili egiten dute, lege Britainiar hori, laro gita biko o lege hori, eta beraz horrek ere, bagure xedapen batzuk indargabetu egin ditu, eta hor ikusi dugu ba, bueno, horregatik behar bada e, frantsesaren aldeko politika linguistiko hizkuntz politika horrek erakargarritasuna galdu egin du eta izkuntz politika interesgarri egingo zaizuen ez ziurenik egon da hor ba, bai teknologia bai komunikazioari begiratzen dieten beste xedapen bat zu gor dauzkazu eh? 2006an badago ba, teknologietan informazioetan komunikatuetan frantsesa erabiltzeko politika bat egin da e, interneten eta da bai gero badago beste politika izkuntz politika bat ofizialtasun hori lortzeko eta hor agertzen da, ma, bueno, nola kudeatu, zer egin, atzerriko terminoiek, nola geureratu, hizkuntza nola bideratu, izan ere sarritan kebekekoei izan oso puristak garela, eta hitz berriak hartzeko, ba, zeltasun eta ez dugula mailegoiek hartzen. Adibidez, guk e-mail hitza erabili beharrean, kurriel, frantseseko hitz hori esaten dugu kebeken. Eta, bueno, hor egia da, ba, kezka bat ere agertu zela, bertako hizkuntz kalitateari begira eta saiatu gara beste hizkuntzetako mailegoak gehiegi ez erabiltzen eta neologismo horietan ba, nola jokatu bideratzeko ba, badaukagu hor ba, politika hori bi eta ez, hor eh, agertzen dira mailegoak eta nola hartu eta bar horri izan dira ordauzkazu ekimen horiek eta urrengo diapositibara bagoaz, Bertan agertzen da zein da orain berriki Quebecen onartu den legea. Iaz, 2008-an onartu zen, bertako gobernuak, momentu honetan ere indarrean dagoen, gobernua uh, alderdi batekoa da, koalizion abenik kebek, hau da, kebekeko etorkizunaren koalizioa du. Izena eta nazionalista du bere burua, ez independentistan tzat, baina ez da federalista tzat ere, nazionalista dira, bertako ministroa, François Lugok, eh, ba, independentisten eh, presidente eta kide izan da, baina utzi egin du, eta alderdi berri bat sortu du nazionalistagoa dena, eta hor eh, er, alderdi honek besteak beste, ba, lege hau onartu du, Quebeceko hizkuntza ofizial eta komunaren legea da, frantsesa da lege hori eta ba honek e, frantsesaren gutunarekin batera edo hortatik abiatuta modernizatu egin du 40 urte beranduago dator gutun horretatik eta bertan xedapen ezberdinak gehitzen dira eta indartu egin da frantziaren estatusa Quebec barruan eta baiestatu egin nahi da ba frantsesa ez dela bakarrik hizkuntza ofiziala bizik eta hizkuntza komuna. Izan ere hor, behar izan bat zegoen aitortza hori egiteko. Bertan partekatzen den, edo da, kebektar gehienek erabiltzen duten, edo haien hizkuntza komuna frantsesa izatea, den arteko aldeko apostua da. Eta beraz, Kebekera e, bizitzera erabizitzera da guztientzako hizkuntza komuna ere frantsesa izan beharko luke, horren arabera. Oso e, garrantzitsua izan da, lege hau, izan ere honetatik aurrera esaten zen estatuak eredugarri izan behartzuela eta utzi egin behartzela behingoz dena fran ingelese idatzi behar hori eta bermatu behartzela komunikazio horiek frantsesez izango zirela eta bueno ba turismoari begira edo nazioarteko gaiei begira ba bi hizkuntzetan ere egingo direla lege honek Ministerio bat, Frantsesarentzako Hizkuntzarentzako Ministerio bat ere ezarri du, hor ditzagugu Kultura Ministerioa eta orain lege honetatik abiatuta ministerio berezi bat egin da eta hor, bueno, ba, lan egingo duten funtzionario hie guztiak eredugarri izan beharko dute etorkizunean, eta orain ba bertako enpresak ere ba, bez enpresetan frantsesaren erabilera sustatu nahi da hor lehen berrogeita bederatzi eh, langiletik gorako pertsonetan jartzen ziren baldintzoiek, orain hogeita bos bat la, eh, langiletik gorako enpresek ere erabili beharko dute, e, eh, eredu edo sustatu beharko dute frantsesa bertako hizkuntzen artean. Hor badago justiziarako xedapen bat ere, eta aurreko gutuna baina urrunago iristen da, bueno, berrezko du bertako ideia, eta oraindik ere, ba, sarritan elegitea jarri auzitegietan honi. Eta hor badago bestetik beste esklusio lege bat e, frantsesa ikastea lehen esteko eta bideratzeko batez ere, ba, familia migratza lehen seme alabak eredu horietan e, izen, emateko. Eta gainera, bertan, e, bertako kolegioetan, kebeken, adalizeoetan, ba, kolegioa bigarren mailako ez, eziketa eta unibertsitatearen bitarteko tarte bat da. Gu kolege esaten diogu, kolegio esaten diogu, zezepak ere esaten dia. Hau da, unibertsitate aurreko ikasketak dira, hemen goba txiergoaren zerbe, antzeko zerbait litzateke, eta hor ere, ba, ben, lehen eta bigarren mailako e, lehen mailako eta bigarren mailako ezkuntza bukatu ondoren, zezep horietara kolegio horretaratuaz. Eta hor, ba, ingeles ez eskentzen dira, gehienak badira, hainbat ikasle, frantsesak direnak, eta migratzaileen familietako semela baskok eta jende askok erabakitzen du ingeles ez egitera batxiergo edo kolegio hori legeak erabaki du orain horri muga jarri behartzaiola kuota bat jarri da e, izan ere ba institutu hauek handitzuz e, aregutuzi joa zen e, eta bada ba, bertako kolegio nagusiena izan dena, eta bertan, euneko, ikasleen euneko berrogeita amar frankofonoa edo alofonoa da, ez da anglofonoa da, ez da ingeles hitz egiten dutena. Eta lege honen kontrako protestak ere izan dira, izan ere asko kesan dute ez dutela, nahi frantxesa inpozatzea, baina hemen, bueno, gobernuak erresistentzia jarri du eta esan du berak ere eztu du onartu protesta, eta esan du, hendik ere indarra jarriko duela, hori ere frantsesez eh, eskaini alizateko, eta hori aldatu egin nahi da, izan ere, bueno, ba, unibertsitate aurreko ikasketa guztiak frantsesez egin nahi dira, eta horregia da, hor, bueno, ba, frankofonoa izatearen aukera ere, bermatu behar da, bertako kulturarekiko eh, interesoiek ere sustatu behar dira, eta egia da, Ibilbide, ezkuntza ibilbide horretan, ba, amasei eta emezortzi urteko tarte hori oso garrantzitsua dela. E, gero, bueno, e, gainera, kolegio honetati ezinbestekoa da, eta Montrealen hor badaukagu, Magil eta Konkordea Unibertsitateak dira nagusienetako batzuk, eta hor ere ba gehiengoa e, ingelerantzi joan eta beraz hor protestak izan dira lege honetatik hau 96 zenbakidun legea da eta aurreko aipatu bezala aurreko gutuna garatzen joaten da Hala ere garrantzitsuena frantsesaren gutun hori da iraganeko gutun hori da hori hartu du oinarri 96ko legea Honek, eta honek e, e, lege konstituzional bihurtu du gutun hori. Izan ere, ba, kontrakoa dioten guztien gainetik jartzen da. Eta orain, ezin da, honen kontrako, edo gutun horren kontrako epairik. E, e, Hortan, gobernoren batek atzera egin nahiko balu, ba, e, ikusi behar da hemen hau dela, oinarrizko lege hau dela indar gehien hartuko lukena. Urrengo, diapositiban, ikus dezakezue zein den bertako gutun horren egoera, Hau, hemen, bueno, hemen laburpen bat daukazue, hemen dago bertako gutunak, hau da, laro masiko gutunaren eduki aurrengora pasako gara, malen, mesedez? Eta hemen, Ikusten duzu e, zeintzuk diren lehen artikulu hieek, zeintzuk diren xedapen horiek. Hemen ezartzen da zein den hizkuntzaren estatus hori. Hordez hartzen du frantsesa izango dela bertako hizkuntza ofiziala, frantsesa izango dela bertako hizkuntza komun bakarra eta hau izango dela bertako identitate eta kulturaren oinarria eta hor dauzkazue hizkuntzaskubide, e, oinarrezko hizkuntza eskubida bigarren atal horretan. Eta hor jartzen dira, zeintzuk direne, artikulu horietan ezartzen da, bon, Kebek eskubidea dutela, e, oinarrizko eskubide horiek, e, frantsesez e, e, izango direla, eta beraz honek e, lehentasuna ematen dio honi. Eta beraz hemen ezin dira bertako oinarrizko hizkuntza eskubideak urratu esaterako. Hor, dauzkazuen, bueno, oso ikusi nahi bat nahiko egia da komplexua da, eh, eta astuna da lege hau. Eta denbora behar da, ikertzeko, izan ere hor, xedapen ugari daude. Baina hemen bi gauza, azpin marratu nahi nituen lege honen inguruan. Batetik legea eta hizkuntza gutuna. Hori gusteko urrengo diapositibara goaz, ale? hemen ikusten duzuen, hem? eta ipatu beharreko lehenengo kontua da, Kanadan, Kebeken, e, eskubide gutun horietan sedepen ezberdinak egiten dira. Eta hor derogazio klausula edo deitzen diegu, eta hoiek parlamentu bati edo gobernu bati esaten dio legea E, ber, o aplikatu egingo dela eta lege horrek bermatuko dituela bertako adierazpen askatasuna, elkartze askatasuna eta beste oinarrizko eskubideak. Kebekeko gobernuak laro gehieta lege honetan, ba, xedapen horiek kontuan hartzeko zaten dira, eta orain hor ba, hainbat klausula dela subira notasunezko. da, parlamentuari aukera ematen diote, e, eh, eskubide hauen mugak zehazteko eta azken hitza emateko. Eta horregatik, kebekeko eh, asamra da naz, nazionalak larogeita maseiko legean erabili zuen, eta bertako supremazia klausula hau erabili zuen, eta Kanadako tribun, hauzitegiek etengabe balio gabetu nahi izan zuten bertako eskubide eta gutun hau. Eta hemen hori ikusirik, larogeita maseiko legean, Eunda hogeita bat artikulua onartu dugu eta esaten du hau artikulu hau lege hau aplikatu egingo dela pertsonaren askatasun eta eskubideen e, gutunetik aratago eta hor horra gertzen da eh mundu amairu garren artikulu horretan eta asamblea nazionalak dauka azken hitza eta beraz orain ba, ezin dira bertako eskubide horiek balio gabetu. E, esan ez honek, adierazpen askatasun aurratuko lukela, edo eta oinarrizko eskubide horiek urratuko lituzkela. Eta beraz, laro, hau onartu utako lege bat izan da, eta oso hausarta izan da pausu hau ematea, parlamentuak pausu hau, ematea izan ere parlamentuak ere esan du, bueno, guk dugu azken hitza. Ez da auzitegi izango baizik eta guk erabakiko du Hau da Euskal Herrian esate baterako esango baliz, bueno, guk gure legea dugu eta gure parlamentuak izango du azken hitza. Ez da auzitegi konstituzionala Espainiako auzitegi konstituzionala izango epaia da azken hitza izango dena. Baizik eta parlamentuak izango du eta horretarako hemen dispozizio bat gehitu du. Baina Jakin horrekin, hori horrela ezarri daitekeela, baina protestak sortzen direla, eh? Jendea sarritan, bueno, ba ez e, etzaio atxegin, horrelako supremazia lege bat gehitzea, dute, ez, baina hori ezin da egin, esango dute. ez eta legeak hori ezarri eta argi adierazi, esango dute, bueno, goza garatu egin dira, justifikatu egin beharko da zalpenak eman eta erabaki egin beharko da, eh? Ba, eta beraz, ba, honen inguruko protesta ugari izan dira, aipatu moduan, eta hor, ba, horra aipatzen dizuet, anitzak izan direla, protestak eta elegiteak honen kontra, eta larugita masiko legearen kontra honen kontra hor, bueno, beste protestaren artean, eh, ba, hor eh, ezkuntza eredun arren, eta, eta bar, hor ikusten dugu, naiz eta politikan oinarritutako legeak onartu, kebeken oraindik ere, ba, gure eh, lege hori ez baian jartzen duten hainbat protesta agertzen dira dute, enak, bueno, dutelako, ez dute nak bueno ba hainbat ez dutelako frantsesak ez lukela izan berizkuntza komuna ez ofizial bakarra elebidun elebitasuna onartu beharko litzatekeela eta bar eta bar baina badakigu Quebec dela elebidun den herrialdea Kanada osoan geu garabenetako elebidunak beraz hor badago nolabaiteko dominazio zen sentimentu bat eta ikusten dugu oraindik ingelesak ere, bueno, menpean hartu duela Quebec, bueno, mundu osoa eta Kanada osoa bezala. Baina eta gainera guk hor bizilagun amerikar asko daude eta haien hizkuntza ofiziala da komuna bai de ingelesa. Hori bai da horrela eta guk bueno, ba oraindik ere borroka horretan dihar dugu, e, frantsesaren aldeko borroka horretan, ba zuek Euskal Herrian euskararen aldeko borrokan zabiltzaten bezala edota Katalunian katalanen alde nolabait, ba, guk frogatu egin behar dugulako etengabe gure hizkuntza legitimoa dela, zilegi dela, eta berak izan beharko lukela hizkuntza ofiziala. Amaitu egingo dut, gero galderetarako txanda bat utzi nahi dudalako, baina amaitu aurretik esan duela hilabete batzuk, gobernuak ez hizkuntza izkuntza politika bat egingo dut, eta hor, pasa aurrengo dokumentuan urrengo herri aldera, hor daukazue eh? bertan dokumentu honen azala, hurrengora eta urrengoan agertzen da, bueno, ba, honek esaten du, e, e, estatuak, e, bekeko estatuak, bertako gobernuak, ministerioak, administrazioak, administrazio publiko osoak, azken batean, sustatu egin behar du, frantsesa erabili egin behar du, babestu egin behar du, eta oso dokumentu importantea da eredu garrotasunari begira, ereduaren, estatuaren eredu begira izan ere, ba, oso laxistak izan dira, egin batean eta frantsesan erabilieran egin dituzte salbuespen espen gehiegi, edo utzi dute ingelesez e, au, erantzuten, erritarrek e, deitzen zuten telefono baterako elebita, bi izkuntzetan erantzuten zuten, batzuetan zuzenean ingelesez erantzun izan da, eta, eta barberaz, orain, bai, hau da interesatu egingo zaigu, zaizuen, bertako izkuntza politika konparatu alizateko. Hau da, orain duela, hilabete gutxi batzuk azken onartu den dokumentua, hor txe duzuen, eta azken eh, garapenak zeintzuk izan dira, bueno, ba, azken politika hau onartu zenean, aste batzuk geroako, hor, hor agertu dira, ba, nola baita, ba, ikusi da, eh? nola frantsesak iztuna galtzen ari den eta etxeetan ez den hitz egiten gutxitu egin da frantsesa baita ama hizkuntza gisa ere eta hori ikusirik gobernuak erabaki du, bueno, ba hizkuntza onartu du eh, politika, hizkuntz politika ere bai, legea ere bai, baina behar bada ez da nahikoa eta beraz hor ba, jauna hor ikusten duzu eta hor bertako gobernuko lau ministroak ere hor dauzkazue, kultur ministroa, harreman internacionalen ministroa eta abar, ah, talde bat osatu dute, eta kontsulta egin diete herritarrei gizarte zibilari beren hizkuntzen inguruan eta nik ere, bueno, ba, egin nuen hor nire kontsulta bat eta badago bestetik zuzenda zuzentarau bat ere, ba frantsesaren erabilerari dagokionez, bertako administrazioko hizkuntza ofizial gisa eta hor bestetik gure politika linguistikoan martxan jarri da, hogeita iruko ekainaren batean, eta errebisatu egin behar da, amar hilabete ero, hori ere erabaki da, eta bestetik duela hilabete ere kontroversia handia sortu zen mugimendu bat egon zen izan ere, ba, kebekeko unibertsetak anglofonoak dira batez ere, eta ikusi zen nola ikasle asko onartzen zituzten, ba, bos, sei urte ematen zituztenak kebeken bertako ikasleek, etutan frantxese zitze egiten, eta hor ikusi da, ba, mugatu egin beharko litzatekela zarbidea. E, aiei e, kostuak handituz, edo bueno, ba, matrikulazio kostuak handituz, eta edo eta bestela frantxesera bideratuz. Ikusi duzu, guk ere hor ikusten ditugu Hiru lau unibertsitate handi dauzkagu eta bueno, ba saiatu dira ba lehentasun ematen eh, frantsesari unibertsitateetan ere, baina honek ere protesta ugari sortu ditu eta bueno, orain eh, esaten da, bueno, ba, programa bereziak egingo direla, ba Kanadatik datozen zen gainerako ikasleak gure etorre eta gure hizkuntzare ikas dezaten eta bueno ba behar bad horrek funtzionatuko du ba matrikulazio kostuak handitzak baino eta bihar Behar badan, eh Frantsesaren etorkizunerako ekintza plan bat ere jarriko dugu martxan eta hor egongo da neurri bat bertako plataforma eh plataforma di, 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 digitaletan ere eragiteko eta bertako frantsesen erabilera sustatu liteko, plataforma digitaletan. Amaitu egingo dut orain gure erronkak aipatuz eta e, bai hemen Euskal Herrian bai ba, guretzat ere urrengo diapositiban, malen? Pasa bat gehiago. Eta hor daukagu, bueno, lehen erronka da frantsesa gure hizkuntza komuna izatea, laneko hizkuntza ere frantsesa izatea, frantsesa da frantsesez lan egin nahi dugu eta frantsesa ba kolegio edo batxiergo horietako lehentasunezko hizkuntza izatea ere nahi dugu. Izan ere gehiengoak orain anglofonoak dira eta ikusten dugu instituzioetan, bueno, ba, gero eta gehiago daudera horrez gain. Hizkuntza kalitatea bai idatzizkoan bai hauzkoan hobetu egin nahi dugu, horrez gain ba, hobetu egin nahi dugu frantsesaren ezagutza hori. Gure autetxietan, baita migratzaile diren autetxietan ere, Horrez gain, digi, mundu digitalean frantsesak daukan presentziare haunditu egin nahi dugu, eta nazioarteko hizkuntza gisa ere egonkortu egin nahi dugu kebeken frantsesa badakigu, hor bueno, ba, or, tendentzia handia dagoela ingeleserako, baina iruditzen zaigu frantsesa bere ere bueno, ba, egin behar dugula. E, multilinguismoa edo elean izan diteke e, azkenean irten bide nagusi bat horrela bueno, ba, inglesa, E, ez da dini izan, mundu osoan hitz egiten den hizkuntza bakarra. Ezta? <totipatik> bueno, oiri guztia esan ondoren, amaitzeko esan, ba, guk hizkuntza politika konartzen ditugunean, beti esaten da, bueno, bai, Hizkuntza politika hori onartu duzu, baina diskriminatzailea da, itxia da, e, eh, arrazista ere badela esan izan dute baina guretzat ez da inola ere horrela gu gure hizkuntza sustatu nahi dugu irekitasun osoz errespetuan oinarrituta eta bertako gutxiengoak eta bertako Inuit eta bertako e, nazioak errespetatuta eta esaten da eta guk esaten dugu hori bueno ba guztion hizkuntza eskubideak errespetatuz egiten dugula badaude badaude hizkuntza eskubideak bai anglofonek dituzte eta tokiko edo autoktonoak diren komunitate nativoek ere izan beharko dituzketa eta badituz eta esaten da da ba Montrealen esate batera bueno bonjour jai, esaten da Montrealen zuzenean, bonjour eta jai, eta hor, bueno, ba, bonjour jai, esate horretan, bueno, ba ez dakit, ez dugu benetan sustatzen eh, ez itzegitera, eh, dotako merkata, merkataritza txikian edo denda txikietan ere, eh, ba, sustatu behar da, ikuste dugu nola joerak erakusten duen, ba, ingelesak, bueno, ba hori toleratu dezake, e, baina hor erronka bat dugu, guk sustatu behar dugu gure hizkuntza eta hori egunero egin behar da. Hizkuntza egunero babestu behar da hemen eta iruditzen zait guretzat bezain garrantzizkoa eta oinarrizko dela hori zuentzat horretarako legeak behar ditugu, hizkuntz politika behar dugu, borondatea behar da eta e... Beste estatuek Kanadak edo ez, edo Espainiak esaten diguten ari uk egin behar diogu. Beraiek esaten digutenean, ba bueno, nahikoa dugula e, Espainiara dela hemen esate betarako menpekotasunezko hizkuntza eta guri izan digutekan harreke ingelesa dela komunitate internazionalaren hizkuntza eta hori e, sustatu behar dela. Ez guk borrokan jarraituko dugu. Hau da, hemen Kebeken frantsesa hitz egiten dugu, zuek Euskadin baino ez duzu hitz egiten euskara eta ez badu zuen estatuaren babesik ez duzu iraunkortasunik izango. Honekin amaituko dut eskerrik asko zuen harretagatik. Thank you Daniel for your presentation e, eh, orain galderarik edo tartea irekiko dugu galderetarako euskera egin ditzakezue eta eh? itzultzailearen bidez e, eh, bueno, berari frantsesera pasako dizkio. Eh, ni gune une galdera bo. Pues bo, je bon très bien, excellent exposé Daniel, très content. Osongi oso aurkezpen bikaina egin duzu, oso garrantzitsua eruditzen zait, baina gainerako kideek ere jakin beharko lukete Kanadako konstituzioa bertako bi herri esatzen zituen eta esaten zuen bertan Kanadan bi komunitate daudela, anglofonoa eta frantsesa. Anglokanadiarrak eta e, frankokanadiarrak daitzen ziren baina 70ko hamarkadatik aurrera kontzientzia gehiago zabaldu da eta Quebecen batez ere eta agereta gehiago aipatzen da Quebecez eta ez frankokanadar ez. Beraz horrek duen ideologia horrek agertzen duen ideologia horrek ere garrantzi duela bertako hizkuntz politikak ezartzerakoan. Hau da, arazo horiek e, nola hitz egiten dizu hor iruditzen zait garrantzitsua dela ideologiari begiratzea. Izan ere irurugita ko hamarkadatik aurrera, bueno, hor degolek bere politikak ezarrita eta bar, eta bar, hor ikusi genuen hurbilketa bat egintzen eta Kebek hor jarri zuen benetan mai gainean hizkuntzaren garrantzia eta hor afirmatu egintzen hori horrek garrantzi handia izan zuen kontzientziazio bat zabaldu zelako bertako nazionak eta bertan ikusi zen 70 marka marralde horretan egindako esfortzu horren ondoren benetan kontzientziazio bat zabaldu zen herrialde gisa onartzeko bai alaxeda eta ongi dago hori gortza amarroko amarka da horretan, iruditan mazazpian, nahiz eta atzera egin eh, Kanadako historian, hor frankofonoak kanadiarrak ziren, eta gainerakoak ingelesak ziren Kanadan. Gero, garatuz joan da, Kanada, eta hor, badira, kanadiar frantses batzuk eta kanadiar ingeles batzuk. Eta gero, bueno, ba, bi komunitate horiek. Eta momentu jakin batean, okay, okay. kebekek, momentu horretan, irugitan barreko marka da horretan, estatuak esan zuten, bueno, ba, lurralde horretan, kebeken non frankofonoak gehiengoa diren, ba, nazio hori, kebek nazio Hori, ez Kanadarra, eh? ez edo Kanadako na, eh, frankofonak eta Quebec Nazioako e, berretxe bertzuela bere burua frankofonu gisa. Eta hori garantzitsua izan da kanpoko e, komunitate frankofonuentzat. Akadia, errakorda ba, badira beste komunitate batzuek ere, kolonia britanikoetan frankofonuak direnak. Eta oieke, e, e uste zuten abandonatu egin genituela, guk Kebek lurraldezat hartu eta baina bestetik otauan irurogeita bederatzean, otauan, onartu zenean, ba, bertan lege hori onartu zenean, ba, gutxiengo oieke, frankofono gutxiengo oieke, Kebeketik kanpora ere, ba, babestuko zituela, ezarri zen. Hor, ba, badago, e, hori, eta badago, e, nazio bat, bere lurraldean, bere hizkuntza bat, babestun behar duena, ebeketzari naiz. Baina, era berean, ba, e, Kanadako gainerakoan frantsak izango duen etorkizunaz kezkatuta daude eta ez lukete nahi ba, bertako frankofonoen eskubideak urratuak izan daitezen baina sarritan hau ikustea komplikatua da izan ere gainerako probintzietan frankofonoen eskubideak babestea da behar bada hemengo ingelesa hitz egiten dutenen eskubideak babestearen pareko izan beharko luke baina guk frantsesa sustatu nahi dugun dilema hori hor dugu Komplexua da, eta horretarako bueno, ba, guk gu, gure borondatea erakutsi behar dugu gure e, gutxiengoak babesteko eta tokiko hizkuntza e, guztioiek guzti horiek ere babesteko natiboak diren hizkuntzak ere babesteko Badakigu, bueno, e, momentu honetan elebitasun horrek arriskoan jartzen duela, gure hizkuntza badakigu gehiengoa anglofonoa dela, ingelesa zitzen dute, eta ez du ondo onartzen kebeken frantsesa hizkuntz komuna eta ofiziala izatea. Et en passant, je remercie la les... Eta eskarrak emana dizkiot interpreteari, eh? Azken ordunetan lan handiak egin ditu elako, nire adierazpenak. Bueno, nik esan nahi dudan hau guztia ondo azaltzeko. Ez da arraza izango, legislazioa eta hizkuntz politika azaltzea. Oso no, beste galderarik edo? Bai, e, bueno, galdera bat, lehenik eta behin eskerrik asko e, jaunari, bere itzalde bikainarengatik gatik. Eta gero, e, galdera bat, e, jakin nahi nuke zein den frantzes hizkuntzaren egoera pantaietan eta ikusen zunezko Alegia, telebistan, zineman, interneten, plataforma digitaletan, Netflix, Amazon ou même Videojoko et Tan Madame la traductrice, allez-vous me La situation est très difficile, chers collègues, là, parce que. Igoera mundo digitalean oso saiadan, izan ere plataforma aundi orieke statu batu eta ti kontrola zindira imbatean, in baie internet, Netflix eta bar eta. hor lehentasunezko hizkuntza ingelesa da eta zaila egiten zaila, e, bertako eduki frankofonoiek, emisio frankofonoien kuota handitzea. Kanadan lege bat onartzen saiatu dira bete behar hori ezartzeko, baina orain atzera bota nahi da eta hori ere konflikto bat da eta konflikto handia dago Netflix eta gainerako plataformen artean izan ere, momentu honetan mehatxatuta daude hauek eta hor naiz eta edabideetan gero eta informazio gehiago dugun ikusten da hor ba, behartuta daudela eduki horiek hizkuntza guztietan ematera baina ikusiko duzu eh? urrengo egunetan ikusiko duzu nola kebeken bertako gobernuak ekintza plan bat ezarriko duela horretarako. Eta bete horiek inposatuko dizkie konpainia handi horiei. Eta berte, bertako edukiak handitu beharko dituzte frantxesez zein izango den honen erreakzioa, zein erreakzio izango duten Netflixek eta gainerako plataformek, ba, oraindik ez dakigu gure aurreikuspenak nahiko negatiboak dira, betiko esango digutelako askatasunaren kontra doala, diskriminatorioa dela, kuota hartzea edo bete behar hartzea, beste hizkuntza batzuk ere badu dela, eta frantsesa, ingelesa barkatu ere hor dagoela. Beraz, hor gu saiatu gara erakunde horiekin negoziatzen, baina etengabeko borrota da eta oso borroka garrantzitsua da, irabazi behar da aurrera egin izateko borroka horretan. Bestela, frantsesak galdu egingo du bere presentzia, eta ikusten dugu belaunaldi berrietan ere galtzen ari dela. Ia da ez dute ezerrentzuten frantseses, dena ingelesez entzuten dute, ekoizpen horiek ingelesez gazten digute, beraz hor borroka handi bat dugu, eta saiatu egin behar gara monopolio linguistiko horri aurre egiten. Plataforma handiek e, eh, babesten dute eta Amerikatik datoz. Hori egoera uka ezinada. da. Bon, je vais poser une autre, une autre question. Uh, C'est les retombées économiques. badaukat beste galdera bat. Hor, eh, izkuntza politikaren ondorioz. Hor, ikusi dugu Montreal izan dela, Kanadako hiriburu ekonomikoa hirurogeita hamarreko urte horietan eta hor badago legislazio bat, eta bertako enpresa handiek, eh, ontarion, esate baterako daude eta hor hizkuntza erabakiak hartza eta bertako hizkuntza e, eh, baliabidoiek eta beteberrak betetze horrek ba banatu egin du behar bada hiriburu hori iruditzen zaite hizkuntza lehenesteak ere baduela e, ondorio bat, ondorio ekonomiko bat, baina ala eta guztiz ere hartu beharreko erabakiak dira. Eta ikusi dugu kebeketik alde egitea erabaki dutela, enpresa batzuek edo arrazo ekonomiko engatik, bai? Bai? E, ala da. Gogoan dut nola hainbat sozietatek xez, sozio, edo Sun Life aseguru kompainiak alde egitea erabaki. Zuen, esan duzuen, ah, bueno, zuek frantxesalen etxenei bat duzue, bueno, bagu, bagoaz. Eta gero badira, beste enpresa batzuk ere hori egin dutenak, lehen bertsi hori ezagutu dutenean. Baina eksodoa aurretik ere hasi zen, eh? eta beste arrazoi batzuk daude horretarako hor badaude, bueno, bertako eh, bueno, Toronto lehen, tasu, lehen etxi duten beste garraio bide batzuk, eta bertara joan direnak, hau da, aurretik hasi dira, baina zer egingo dugu lege, hizkuntza lege hauei uko egin, e, gure hizkuntzaren iraunkortasuna alde batera utzi enpresa hoien mehatxuengatik. Ez dutelako eh, euren lan hizkuntza frantsesa izatean nahi, ez dutelako ba, bueno, e, frantsesez lan egin nahi, bertako harrerak frantsesezen nahi, jakinik ere bueno, ba frantsesa ere hizkuntza handi nagusietako ba da, Quebecen behintzat Ez dakit, iruditzen da horrek da, ez duela lekurik. Eta laro gaita amaseko legitikona ez da alako eksodorik egon, ez dira bertatik kompainiak joan e, beti egon da mehatxu hori, e, beti egongo da, gure hizkuntz politika onartzen ez duenik, baina e, gal, indarra galdu du protesta horrek ez duelako zilegitasunik. Egia da, gobernu baten kontrako presioa egiteko modu bat dela, Eta sa, etabuna, ba, ez egin ezer, utzi estatuzkoa mantendu, ez egin ezer, naiz eta hizkuntza beherantz joan. Baina ez, kebekeko e, gobernuek azken urteetan, eta azken gobernuak ere, erabaki du ez duela lakorik egingo, indarra egingo duela, hizkuntzaren alde, et, naiz eta, bueno, batzuentzat oraindik ez garen urrunegi iritsi hor iruditzen zait badirela sendoagoak izan beharko luketen neurriak batez ere batxiergoko aldi eta hezkuntza aro horri begira eta bar eta askok pentsatzen dute inoiz ez dela konponduko eh? eta benetan e, gure hizkuntzaren irankortasuna bermatzeko subiranotasuna beharko dugula eta independentzia beharko dugula Askok hori esango dute baina Bueno, ba guk orain baditugu beste aurrera pauso batzuk, hor badugu legea, gainera badugu gure parlamentuaren azken hitz hori eta bueno, hortxe ari gara, e, borroka horretan gabiltza, izan ere ba hor indarra hartzen ari da. Berriro ere independentzia sentimentu hori eta berbat da urrengo urteetan nabarritzen joango da berriro ere sentimentuak. Bueno, voilà, ilai 11:30, esko ana hevei notre notre periode de Bueno, bozterdiakor, eh amaitu dugu. Zer iritzetzen zuia? Espero dut gure aurkezpena erabilgarri egingo izango zaizuela, malen, urko? espero dut bueno, atsegina sentzu dutela. Niretzat benetan atsegin handia izango da gure gaurko gile edo Idazkari Josebarekin hitz egitea eta aurrera ere begira ere, bueno, hurrengo egunetan hau honetan sakontzea eta bueno ba e, jakinareseko dizue zein den gure ekintza plan horren azken emaitza jarraituko dut zuekin lanean eh gogotsu gainera. da, no, eskerrik asko Daniel eta gainerako guztiei ere torko saioan konektatzeagatik eta besterikabe ba, be, ba gogoraraztea datorren aste artean ere saioa izango dugula alan uartetako errealitateari buruz eta besterik gabe, ba, beste norbetei galderarik edo baldin badu, emailez bidali ezake eta guk bidaliko diogu Danieli, ba, tarte bat duenean e, erantzun alizateko. Eskerrik asko eta urren arte. Bon suite de cycle de conférence à vous mes frères et du pays bas. ona izan nire euskal herriko anaiarreba maiteok.